Albiste historikoa izan da munduko edabidetako informatiboek oihartzuna eman diote. Aurrekaririk ez duela eta kalte egiten diola Espainiako koroaren irudiari esan dute. Eta koroa hain zuzen izan dute protesta arrazoi epaitegi atarian. 100 pertsona ustelkeriaren kontra eta errepublikaren alde elkartu dira. Lo único bueno que ha habido es el juez Castro, que ha tenido valor. Esto es serio y grave. Mi exmujer sabía todo lo que hacía. Haserre herritarrak infanta iruzur egiten ari dela diote. Hauxe da errege etxeko inor epailaren aurrera deitzen duten lehen aldia. Ikusmen handia piztu du hartara Kristinaren deklarazioak. 15 herrialdetako 100 edabideetako 300 profesional akreditatuta albistea bertatik bertara mundura zabaltzeko. Excuse me from China. Txinako kamerari aukazu eta Portugaleko telebistako kazetari hau. Es la primera vez que un membro de la directo de la familia real. Zorrotzak baita segurtasun neurriak ere, 300 agente ingurua miatzen eta zaintzen. Epaitegietako inguruan lasaiturik ez gaurkoan, gune turistikoa zirudien. Ha sido una cosa así un poquito especial también para nosotros. Ondoko tabernako kaja potoloa izango da gaur, seguru.